Araba aldetik datozkigu, urrengo bi hizlariak arditzagun ba, holtza honetan, txalo zaparrada batekin, zer? Bai, mikrofonoak kendu, jarri, bai, barkatu, bai, igual aurkeztuko ditut hemen, eta gero etorriko dira, hola, denbora tarte horretan mikrofonoak paratuko dizkiete biei. Bueno, Aintzane Osa Alberdi eta Dorleta Martínez de Albeniz Perez izanen dire, orain ona etorriko direnak, eta hemendik eurek prestatu bitartean aurkeztuko dizkizuegu. Aintzane Osa Alberdi, Euskal Filologian lizentziatua da, gerora pedagogia egokitzapenerako ikastaroa eta itzulpengintza master egin zituen, Euskara irakasle ibili ondotik AEKan, bertze hainbat lanbidetan ere aritua da. Itzultzaile Bergarako udalean, Euskara teknikari Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailean, itzultzaile Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailean eta Euskara teknikari Arabako Foru Aldundiko Euskara zerbitzuan, itzultzaile datuak babesteko Euskal Bulegoan. Hementxe, venga, eman dizea egun txalo bat, ja, baina etorrezkigula. Merezitakoa. Ongiari naiz, edo naiz ongiari, bai? Jarraituko dut? Ez? Geldituko naiz? Venga, zure desioak niretzat agindu dira, hortaz, venga, Dorleta Martínez de Albeniz Perez, aurkeztuko zaitut. Gasteizen jaioa, lehen hezkuntzan diplomatua, ludoteka eta jantokiko hezitzailea izan da urtea unitzez, 2018 urtean, Geu elkartean lanean hasi zen arte, bertan mintzalagun egitasmoko arduraduna izan da, eta orain aisialdiko teknikari lanetan dabil. Arabako Gazteria Zerbitzuko Euskalaka udalekuetako koordinatzailea izan da, 3 urtez eta biek izenburua jarri diote hitzaldiari, hezitzaileak erdigunera, hau jolasa baino gehiago da. Eskuzarte eder batekin, entzun ditzagun, Dorleta eta Aintzane. Eguerdion, azteko eskerrak eman Arabako Euskara Zerbitzu guztien partetik, haien ordezkaritzan etorri garelako gu ona. Gure asmoa da gaur Araban aurrera eraman dugun praktika hon bat aurkeztea, eta labur-labur esan da Arabako udalekuetan hezitzaileei eskaintzen diegun formazioa zertan datzan. Hitzaldiaren eskema hau izango da, zergatik eremu ez formalean eragin, zergatik udalekuetan bereziki, zergatik hezitzailea erdigunera ekarri, zergatik gida bat, zer jaso dugu gida honetan, eta eduki horiek nola zabaltzen ditugun, eta formazio saioen nondik norakoak. Araban, aurreta 3 eta 16 urte bitarteko aurreta gazte 180 elebiduna da, baina ezagutzatik erabilerara jauzia ez da eman, ezta? Nik hau esplikatzeko nire hitzekin esplikatuko dut, eta igual akats teknikoren bat egin dezaket, baina Euskara Zerbitzuetan aspaldi detektatu genuen arazo hau, eta Araban nolabaiteko lantalde bat sortu zen, aizia eta kirolaren esparruan heltzeko gaiari, ezta? Eta 3 indar ideia edo izan ditugu lanerako, eta bata izan da sozializazioaren idea bera. Hasierako paradigma batean edo umeek hizkuntza jasotzen zuten familian edo Arabaren kasuan hezkuntzan, eskolan, ezta? Eta gero ikusi da horrek ezagutza horrek ez duela bidea hartu erabilerara. Araban, zorionez edo zoritxarrez, gizartearen hizkuntza nagusia gaztelania da, eta orduan ikusi dugu goitiberako transmisioa eman dela nolabait, baina gero sozializazioari begira eskerrezkun edo gizarteratzeko faseak kale egin duela, ezta? Eta, guk Arabako Foru Aldunditik, da Gasteizko udaletik, eta udal eta kuadriletako euskara zerbitzuetatik eragin dezakegun leku bat izan da, aisialdia. Aisialdia guretzat gainera garrantzitsua da berez, hor umeak edo gazteak adinkideen artean sozializatzen direlako, eta euren hizkuntza ohiturak eta lagunak eta harremanak eta izatea hor garatzen delako, eta hor topatu nahi dugu guk eskaini nahi dizkiegu aukerak euskaraz egiteko, arnasguneak edo Eta, beste indar ideia bat edo izan da guretzat udalekuena. Alde batetik, gure udalak eta Foru Aldundiak
bereziki, batez be, asko, babesten dituzte udalekuak, laguntzen dituzte diruz, edo antolatzen dituzte, eta hor daukagu guk lan eremu bat, hori batetik eta bestetik udalekuak dira bebai leku bereziak, intentsitateagatik, momentu batean parekatzen ditugu barnetegiekin, ezta? Horre umeak joaten dira udan, ondo pasatzera, disfrutatzera, bizipen eta biziposak, biziposa dira horre ageri direnak, ezta? Eta, hor eragiteko, hemen ekarri dugu Peio Javi egin apu bat esaten zelan, konbeni dela haur eta gaztetxoek euskeraz esperientzia luz eta zabal eta sakona behar dituztela eta denboran luzeak, ezta? Hezkuntzarekiko erraztasuna eta atxikimendua eta ohiturak bereganatzeko. Eta guretzat amets bat izango zen, benetan udalekuetan lortzea hori guztia eta gainera udalekuetan umeak euskararekin maitemintzea. Eta ez bakarrik gitarra jotzen duen begiraldearekin. Eta hirugarren indarri ideia da hezitzailearen figura, bera. Hezitzaileak askotan gutxieneko euskara maila bat eskatzen diegu, B2 maila, baina hori ez da nahiko esaten umeekin gero jarduteko. Azteko, naiz eta formalki euskerak izan udalekuetan zentralitatea eta hezkuntza irizpideak ere nahiko zehaztuta egon, gero benetako momentuan hezitzaileek zalantza asko dauzkate eta ez dakite ondo nola jokatu umeekin, nola dinamizatu saioak eta eurak daude erdigunean eta askotan impotentziarekin, ez? Eta guretzat, importantea da hezitzaileen lidergo gaitasuna sendotzea, euskararekiko atxikimendua eta gogoa eta eurak ahalduntzea zeregin honetan. Eta, momentu batean euskara zerbitzuak egoera honen jakitun harremanetan jarri ziren gai honetan da aritu eta adituak ziren pertsonekin une horretan, hemen aipatu nahi ditut, Zurine Gil eta Dani Abasolo eta eura biak ebeteko Iñaki Esmendiren aholkularitzarekin jaso egin zuten gida batean praktikan, urte askotako esperientzian jasotako eskarmentua, eta ordenatu eta sistematizatu egin zuten nolabait begiraleen formazioan erabili ahal ziren tresnak. Edukiei buruz horretak hitz egingo du eta bukatzeko nola zabaltzen dugu guk formazio saioa eta gida lotuta daude, gidan 2017koa da, baina oraindik erabiltzen dugu formazio saioen oinarrian dago eta alderantziz, formazio saioak ere gidatik elikatzen dira. Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak diruz laguntzen ditugun udalekuetan eskatzen dugu, ezinbestean, sozializazio ikastaro egitea edo formazio saio hau, eta orantxe bertan antolatzen ari gara, Dorletaren bitartez, Gego Elkartearekin, aurtengo saioen egutegia. Kuadrilla guztietan eskaintzen dugu saio bat gutxienez, eta hango begirale guztiak joaten dira saio horretara, prestakuntza jasotera. Gasteizko Udalak ere antolatzen ditu, kontratatzen duen enpresaren bidez, eta enpresako langileak edo hezitzaileak egin behar dute ikastaroa. Eta, guk uste dugu prestakuntza saio hauetan egiten duguna minimo bat dela, gutxieneko bat. Hezitzaileek euren formazio ikastaroak egiten dituztenean, begirale eskoletan ez dute zer jasotzen, oso gutxi jasotzen dute soziolinguistikari buruz. Eta honek minimo batzuk dakartza. Eta gure asmoa da, hau gehiagora joatea eta sakonago lantzea. Eta, esan behar dugu, hasi ginenetik, 500 bat begiralek, edo hezitzaileek, hobeto esan da, egin dutela formazio saio hau. Eta nahiko genukena dara masiboa izatea, eta udalekuetatik arantzago joatea. Baina, oraino heldu gara momentuz. Eta, Dorletari pasako diotitza. Hori aintzanek kontatu du pixka bate nola antolatzen diren saioak Foru Aldunditik, kuadrilla bakoitzean saio bat egitea espero da, eta normalean egiten da, bai? Eta ni kontatuko dudana izango da pixka bate saio horietan zer egiten dugun eta zer lantzen dugun hezitzaileekin. Segurazki
gauza asko entzunda izango dituzue, baina, haintzanek esan duen bezala hezitzailea gazteak dira eta askotan gauza hauen inguruan ez dute hausnartzen, bai? Badakizkite, baliabide batzuk edo tresna batzuk erabiltzen dituzte, baina ez dira kontziente benetan zer ari diren egiten, ez? Gero hasten zara beraiekin hitz egiten, eta, nik hori egiten dut, ez? Da, oso ondo, baina jakin behar duzu egiten ari zarela, bai. Gure formakuntza saioetan, lehenengo zatian egiten dugu pixka bat arabaren egoera soziolinguistikoari erreparatu. Gero hitz egiten dugu jarraibide edo estrategia batzuen inguruan, hortze dituzue batzuk hezitzaile euslea, harremanetan sartu ateratzea, hizkuntza errutinak, hizkuntza jolasak, eta gero amaieran egiten dugu praktika bat, ze askotan ez badugu benetan egiten, gero ez dakigu nola erabili ikasitakoa umeekin, ez? Testu ingurua. Goaz formakuntzetara, Euskal Herriko maparekin, eta emango dizkizuegu datu batzuk, ez? Euskal Herrian erdal elebakarren ehunekoa. Non dago handiena? Eta ez hitzaio guztu, Araban, handiena Araban. Joe. Eta gero, eta orain erabilera datuak, ez? Benga, hementze ditugu eunekoak, ez dakizer, orain hiriburuetan jarri behar ditugu erabilera datu hauek. Ze ondo hasten dira hor, ez? Eztabaidatzen, ez dakizer, erabilera txikiena Gasteizen. Orduan, erabilera datuetan Gasteizek ez dauka euneko txikiena eta erdal elebakarren proportzioan ez dauka handiena Arabak, bai? Orduan, hau da bakarrik beraiek ikusteko, Araban beraiek uste dutena, baina Euskara gehiago erabiltzen dela, eta azken 10 urteetan Euskararen erabilera gora egiten ari dela. Orduan, ez gaude hain gaizki, bai? Sinistu behar dugu arabarrok, askotan daukagu sentsazio hori edo, ez? Eske hemen Araban, pizkanaka horrera goaz. Eta hori hezitzaile batzuk ez dute kontuan edo, ahaztu egiten zaie. Eta gero egiten dugu, erabileraren inguruko gogoeta batzuk, ez? Guztion artean, gauza hauen inguruan hausnartzen dugu, umeekin, udalekuetan, erabilera arautu behar dugu? Ume bat datorrenean esatera, ez dakit, bina hartu duela, benetan ibili bargara, baina nola esaten da? Eske me caído, baina nola esaten da? Ari zarela odoletan, ez? Hombre, igual momentu hori ez da egokiena umeari esateko mesedez euskaraz egin behar duzu. Jakin behar dugu gauzak noiz eta nola erabili. Hori akatsak zuzentzea ea komeni den, ez hitzaioen artean euskaraz egitea kostatzen bazaigu zer egin, kostatzen bazaigu ez dugu egingo. Gure artean igual adostu ditzakegu gauzak euskaraz egiteko, ez? Erabilera sustatzeko kanpainak edo dinamika bereziak egitea gomendagarria den, edo ez. Ume batek no me gusta euskera esaten badu zer egin, ez? Hori askotan gertatzen da. Gaudenean umeekin, ume batek esatea, pues es que a mí no me gusta euskera, eta zitzailea geratzen da horrela, eta zeren esango diot ume honi. Orduan, gauza hauek konpartitzea ez hitzaileon artean oso ondo dago, batzuk esatu du, nik egiten dut hau, eta beste bat, behitu ez dakit, nire egin joiz ez zait okurritu, baina oso ideia ona da. Askotan gure kezkak, euskararekiko kezkak ez ditugu beste hitzaileekin konpartitzen, eta horrematen diegu tartetxo bat, beraien artean hitz egiteko, eta haien kezkak pixka bat konpartitzeko. Hemen jarri ditugu, gure formakuntzak 2 ordutako saioak dira, eta lantzen ditugu gauza pilo bat, hemen jarri ditugu aipagarrienak edo garrantzitsuenak, ez? Hezitzaile euslearena, hori zer da? Hezitzailea momentu oro euskaraz hitz egin behar duela, horretan, batzuetan ez hitzaileak ez dira kontziente, benetan eredu direla, eta beraiek ez badute euskaraz egiten, umeek ere esango dute, ez irakasleak ere ez du egiten, edo ez hitzaileak, ez? Haserretzen garenean ere euskaraz egin behar dugu.
eta batzuetan ez dugu egiten. Orduan, gauza horietan ere eragin behar da, zuek zarete eredua eta denbora guztian euskaraz egin behar duzue. Harremanetan sartu ateratzea, lehen Imanole komentatu du, ez? Ezin ditugula galdera itxiak egin, bai, ez. Guztia bazkaldu duzu, bai. Zelako euskararen sustapena egiten ari gade, nola sustatzen dugu euskararen erabilera galdera horrekin, ez? Egin behar duguna da, banakakoekin edo taldekoekin elkarrizketak izatea. Baldin badago ume talde bat, haien denbora ez gidatuan hitz egiten, pues gu ez hitzaile bezala joan gaitezke beraien gana eta beraiekin elkarrizketa bat sortu haien gauzen inguruan. Ari badira hitz egiten, gustatzen zaiela pilo bat, ez dakize telebistako serie edo ez dakize jolas, pues jarriko gara beraiekin hitz egiten jolas horren inguruan. Bai, ez gara beti joango esatera aginduak ematera. Benga, joan aldatzera, goazela piztinara. Benga, egin ez dakizer, benga... Bai, euskara ez da bakarrik agintzea, beraiekin ondo pasatzea, elkarrizketak sortzea, horrela sustatuko dugu beraiek ere gurekin euskaraz egitea eta beraien artean ere elkarrizketak euskaraz sortzea. Gero hizkuntza rutinak, ez? Hizkuntza rutinak oso garrantzitsuak dira ere udalekuetan. Hauek egunero errepikatzen diren gauzak dira eta imaginatu ume batek zailtasunak dituela euskaraz hitz egiteko, hizkuntza rutinak baldin baditugu udalekuetan egunero berdina esaten, imaginatu goizetan asmatzen dugula esaera bat. Bueno, pues behintzat hori esango du euskaraz, ulertuko du eta igual horrekin ondo sentituko da eta saiatuko da beste gauza bat euskaraz esaten. Orduan gauza hauek oso garrantzitsuak dira. Hor jartzen duena, ez? Horiek errepikatuz hizkuntza ohituretan eragin dezakegu eta haien errutinak aldatu ditzakete. Eta gero hizkuntza jolasak. Karo, askotan enpresekin hitz egiten duguna, gure hezitzaile guztiak euskaldunak dira. Ja, euskara jakingo dute, baina euskara sustatzeko ere jarduerak egin behar dira euskararekin lotura dutenak, ez? Eta erabili daitezke hizkuntza jolasak edo hori betiko jolasak moldatu hizkuntza txertatzeko eta orduan erabili behar izateko hizkuntza. Hemen jarri ditugu teknika zehatzak, baina da pixka bat aurrekoaren antzekoa, ez? Hizkuntza jolasak, zer dira? Izan ditzakegu jolas aktiboak edo jolas lasaiak. Eta lehen esan duguna, izan daitezke betiko jolasak, imaginatu zapiaren jolasa, baina zenbakiak esan beharrean erdian jarriz gauza batzuk, eta horiek deskribatu behar ditugu eta dakigunean zer den, besteak atera eta hori hartu, ez? Edo bomba jolasa, baloia pasata horretik, ez dakit, gai bat asmatu eta horrekin lotura duen hitzen bat edo esan. Orduan, bueno, badaudela jolasak ez direnak, edo betiko jolasak direnak, baina moldatu aldirenak euskara edo hizkuntza erabiltzeko. Eta jolas lasaietan ere, gauza berdina gertatzen da. Badaude jolas asko, erabili daitezkenak hizkuntza erabiltzeko. Gero ditugu ere, euskara ardatz duten jolasak edo jarduerak, izan daitezkenak antzerkiak, asmakizunak, karaokeak, horrelako gauzak egiteko hizkuntza beharrezkoa da. Eta hauek ere oso baliagarriak dira udalekuetan erabiltzeko. Eta gero jarri dugu beste irizpide batzuk, ez da garrantzi gutxiago dutela, baina nik uste dute normalean hauek gehiago hartzen direla kontuan, ez? Euskarazko udaleko batzuetan musika normalean euskaraz jartzen dute hezitzaileek, baina bueno, batzuetan ere gogorarazi behar zaie gauzak euskaraz jarri behar dituztela, eta batez ere ereduak ematea euskaraz. Guk uste dugu gu referenteak garela eta kanpoko jendea ere referentea da. Orduan, erakusten badugu jende famatua euskaraz egiten duena, beraientzat ere hori izango da ez. Jo, ez dakit nor etorri da eta euskaraz egiten du, eta behitu ze guai, igual hasiko gara euskaraz hitz egiten. Hori oso garrantzitsua da. Eta guk ere ekarri dugu dekalogo bat, ez dugu kopiatu, baina...
ekarri dugu gidan ere agertzen da dekalogoa, eta banatzen diegu hezitzaileekin, ziurtagiriarekin batera, banatzen diegu dekalogoa, eta bertan jasotzen dira, bueno, ez ditut guztiak irakurriko, ze denbora oso larri gaude, baina gogoratu nahi dieguna da, guk nahi duguna dela, umeek euskara asko eta gustora egitea, eta ez zuzentasuna lantzeko, eskolan egoten dira egunero, eta bertan esango diete gauza bat nola esaten den, eta bestea nola esaten den. Guk nahi duguna da, beraiek osatzea udalekuetan, ondo pasatzea, eta horretarako beraiekin egon behar gara, euskaraz, bizipen positiboak izan behar dituzte euskaraz, eta hori da saiatu behar garena egiten. Ekintzaz gidatuetan ere euskara sustatu daitekela eta bertan eragin behar dugula. Eta hori da guztia. Ari gara, Euskal Herriko hainbat lurraldeetako praktika onak ezagutzen eta aski interesgarria, hangoek eta hemengoek ekartzen dizkigutenak, arabaldetik, mila esker, konpartitzeagatik zuen esperientzia, zuen dekalogoa eta bar, estimatzen dizuegu. Aintzin ere eginen dugu, baina aurrez, badakizue beti bezala, nahi duzuenok, aukera duzuela galdera batzuk egiteko, eskatuko izuen mesez, pixkat arrimatzeko nire gana, zutek erantzungo ditugu galderarik balima da behintzat, eta etxekok ere, oroitu, hortxe duzuela YouTubeko txatean, galderak egiteko aukera, eta nik telefono mugikorrean jasoko ditut. Hortxe lehenbiziko galdera uste dut badugula. Egunon. Kaixo, eskerrik asko Aintzan eta Dorleta. Gida duela desentetik ezagutzen nun, Euskara Abenturan beti erreferentzia bezala erabili degulako dokumentu hori, eta nire galdera zen, ea eguneratzeko lanak edo egin diren, horra aipatu dituzuen praktika asko guk espedizioan testeatu izan ditugu, berriak ere testeatu ditugu, eta horri iruditzen zait, elkarrelikatze interesgarri bat egon daitekela, guri zer funtzionatu digun, eta hori, ea gida eguneratzen dezuten. Bueno, guk badaukagu asmoa, zerbait egiteko, eta esan dugu bezala lehen gida minimotzat jotzen dugu, eta badaukagu buruan aurrera begira urratsak emateko. Ez daukaguna da oraindik oso landuta gaia, nola egingo dugun, baina hasita gara, hasi gara Euskara Zerbitzuetan horretaz hausnartzen eta idea batzuk idazten edo finkatzen edo plazar pentsatzen, ez? Baina bai uste dugu gehiago garatu behar dela eta sakondu egin behar dela. Alde batetik generalizatu, zabaldu ez bakarrik gure kontrolpean edo guk antolatzen ditugun udalekuetan, baizik eta bestelako jarduera, aisialdiko jarduera guztietara, eta gida bera ere apur bat garatu. Baina momentuz lapikoan dago, edo ez dakit lapiko aldu den, asmoa bai. Eta zeuek ere horretaz hitz egin duzu inoiz, ez? Zeuen artean. Bai, guk ere ikusten dugu beharra, hezitzaile askok jaso dute, eta askotan eskatzen dizkigute beste saio batzuk, ez? Eta ez daukazue beste saioren bat, bizka bat gehiago sakontzeko gaian, eta orduan, Foraldundiak nahi badu. Egingo dugu zer. Hortxe aukera. Bertze galderarik, norbaitek? Edo komentariorik, edo gurekin elkarbanatu nahiko luken zerbait? Mentxe utziko dugu. Eskerrik asko, Dorleta eta Lasne, plazer batzuek entzutea.